Bitu, hemen? Ostia, bitu zelako guai. Bai. Olako txarkazki antzeko bat aldo batara. Hor bedartzan edo. Bai. Bai, no? Horretzeri izatutzu hau, Zue. Parkatu. Bai? Algatu ziatara argazki. Bueno, venga, hay barre, ¿eh? Sí. Ya está, hombre, ya argazki. Eskerrik asko. A ber, erakurti argazkia. Bai. Bitu. Hau superpolitxa da. Ioko Instagramera. Bai, nire txipai. Bai. Listo. Listo? Bai. Bai. Bitu zei batzen ari. Ai, ama. Ion Instagramera da, nahi ikuste bezalak dira. Vale. Ni kaptura.